musika, oi? Iepa! Tira, anima zaitezte! Ez dut inore eserita ikusi nahi, Antxate, zatozte kale jiran! Nagusi animatuta dago, Bagoazten, Ja, Torriketa! Pisa balgabilak kontabilitatea! Gora apartamentu guztiak! Bueno, ordu ez da esartaino behizango. Eta bideak zatik! Ote! Gora festa! Eran txardo, horra! Izarriturri, ez izan lotxatia! Aurrekoan ederka osartu ziren soldata igore eskatzen, eta etorri ba! Ega! Epa! Epa! Apa, venga! Etorri ez zenien da! Etorri! Bueno, bairitxi gara, ondo pasatu zuek kale jiran, ezta? Lanbiden gaude? Lanbide ekarri gaituzu. Tira, Zorriketa, ez esan harritu egintzarenik. Ez alduzu abestia harrapatu. Bat biru lau, bosei zazpi, enpresariak irabazi kalera. Hementxe geratzen zarete, ni banoa Kantabriara jo. Ara eramango dute enpresa, lurra de balde, guazen!